Lekarozko abeltegia eraikin okupatu hautsarazi egin zuen atzo foru zaingoak. Ekainaren hasieran sartu ziren gazteak Nafarroko gobernuaren adene eraikinera. Etxe bizitzen arazoari irten bidea emateko asmoz. Aurreko astean bertan bizi ziren bi gazte identifikatu zituzten eta gaur ziren deklaratzekoak okupazioan parte hartzeagatik. Ego harri eta da, auzipetuetako bat epaiketa atzo beran deitu ziguten, esateko dei baten dei batetik deitu ziguten esateko bertan beragetzen zela eta listo, azalpen gehiago gari ez ziguten ez e, gutun ez abisatu, ez ez der, atzo bertan, atzo bertan ehi, atzo bertan prokuradu dei, eta bertan beratu, beratu da. Atzo goizean iritsi zen foru zengoa abeltegira bi gazte ziren bertan eta kanporatu ondoren baimena eman zieten hauzipetutako gazteei barruan zituzten gauzak ateratzeko. Momentua izan zen pixka tensoa, ze foralak zuten batera lagundu, e, pues hori, esan ziguten dira uste izen gehiu atera hortik, eta pues, guazken gau desaten bi, pertsona bi bertsona garela hor, besteak apoien moduan daudela eta bertsona hori ez utzi beren gauzak ateratzen utzi eta demora guztien ez duten izen gehiago, izen gehiago. Orduan guk eh, esan genuen, beste gauza kartu nahi genuela, aztenan berai pertsona dira guri babes ematen eta bertan zituzten gauza, pues, zakoak, e, eh, zen ere, baina bueno, berai ziren orduan demora guztian, Horre, horriki bueltaka. Errantzuten momentu batean eh, bertako gauzak bota eta hogera bat zutela, eta momentan. 2000 eta mabian UPN eren agintaritzaren garaian izkuntzen murgiltze zentroa izateko altsatu zuten eraikina. Red Lead enpresak izan behar zuen kudeatzailea, baina ez zuen ardura bere hartu. Gero, Bauhan Systemsek akordioa lortu zuen eraikina kudeatzeko, baina porrot egin ondoren sekula ez zuen proiektua martxan ipini. Geroztik itxita dago. Proiektua ez da geratuko honekin batean, hori etxe bat zen eta kistuan aukera zituen. E, gure proiektua aurrera emateko, baina azkenan jende bat gara eta jende hori pues, kristongo bat ditugu gauzei horiteko e, ba, bertan, baztenen bertan, eta hortara jarriko gara. Etxe utxe gehiago topatzen, edo bueno, alduguna horretik. Hemen aurrera pues, ikusiko harko dugu zte sartzen garen, eta etxe horrek duen aukeren arabera pues, gure proiektu berriz ere moldatu. Baina azkenan hori, azkenan garbi ustea zirela sei urtera mala etxe hori utxa, guri bota digute proiektu batekin hor, bizi proiektu batekin, Eta orain gaina sartu dute hor pertsona bat etxe hori e, vigilatzeko 24 ordu soldata batekin gure diruarekin berriz ere gastogie sartzeko. Abeltegiaren proiektuak beraz ez duetenik eta aurrera jarraitzeko prest agertu dira gazteak.